Post irakurtzen ditu egunean zehar, ez daukagula gaitasuna batekin berarekin ere geratzeko. Ez dakigu bale bat agertu den zarautzen edo izan den Japongo lurrikararen ondorio, bai? Eta saturazio horrek eragiten diguna dela retenitzeko gaitasun hori galtzea. Zein da zuen ustez gizakiaren lorpenik handiena? Espazioko lasterketa? Sare sozialak. Gizariaren lorpenik handiena giza eskubideak dira. Haiek gabe ez legoke justiziarik, ez osasunik, ez aukera berdintasunik. Giza eskubideak defendatu. Zureak dira. Abenduak 10, giza eskubideen nazioarteko eguna, justizia eta giza eskubideen saila, Eusko Jaurlaritza. Eguneroko gosaria familian. Bizkaian badira etxe bat nahi duten haur asko. Beren etxean hartuko dituzten pertsonak eta familiak behar ditugu. Izan zaitez harrera familia eta bizitza historia berria eraiki. Eusko Legebiltzarrak atzera bota ditu PPek, Sumarrek eta Voxek Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketak. EAJaren eta PSren 39 legebiltzarkidek kontra bozkatu dute eta EH Bilduren 27ak abstenitu egin dira. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen 9 ordezkariek bakarrik eman dute aldeko boza. Hala, gaurko osoko saioan osoko zuzenketak eztabaidatuta hurrengo urratsa erdibideko zuzenketak aztertzea izango da. Datorren ostegunean izango da hori eta hilaren 20an egingo da behin betiko bozketa. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sareak eta Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak antolatuta etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazio bat egingo dute larunbatean Bilbon. Mobilizazio zabala egiteko asmoa dute antolatzaileek eta gaur egin duten agerraldian azaldu dutenez 220 eragilek bat egin dute manifestaziorako deiarekin. Etxebizitzaren merkantilizazioak langile klasearen osotasunare ere egiten dio. Gero eta gehiago eta gero eta gogorrago. Baina modu are bortitzagoan eragiten die langile klasearen geruza jakin batzuei. Sirian, Bashar al-Assad boteretik kentzea lortu ostean matxinoek izendatu dituzte jada behin-behineko gobernuko hainbat kargutako pertsonak. Hala, Mohamed al-Bashir islamiarrari trantsizio gobernu bat osatzaren ardura ezarri diote. Bestalde, Zerdenaia kartzelako ateak ere ireki dituzte eta bertako presoak aske geratu dira. Arratsaldeon, Eusko Legebiltzarrak atzera bota ditu PPek, Sumarrek eta Voxek Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketak. EAJaren eta PSren 39 legebiltzarkidek kontra bozkatu dute eta EH Bilduren 27ak abstenitu egin dira. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen 9 ordezkariek bakarrik eman dute aldeko boza. Hala, gaurko osoko saioan osoko zuzenketak eztabaidatuta hurrengo urratsa erdibideko zuzenketak aztertzea izango da. Datorren ostegunean izango da hori eta hilaren 20an egingo da behin betiko bozketa. Bien bitartean, Jaurlaritzaren eta EH Bilduren artean aurrekontuen negoziazioa zabalik dago eta ikusteko dago zen izango den emaitza. Nolanahi ere kontuak aurrera ateratzea bermatuta du Gasteizko gobernuak, jeltzaleek eta sozialistek gehiengoa baitute Legebiltzarrean. Aurrekontuekin segiz, Araban 2025erako aurrekontuei begira akordioa sinatu zuten atzo Foru Gobernuak eta EH Bilduk. Ramiro González Arabako aldun nagusiaren ustez, Foru Gobernuak aurrekontuetarako EH Bildurekin egindako akordioak egonkortasuna emango dio Arabari, arrazoizko politikak eransten baititu, EAJak eta PSek daukaten legealdiko akordioarekin bateragarriak eta koherenteak. Arabako aldundiak eta EH Bilduk 2025ko aurrekontuak onartzeko akordioa egin dute. EAJaren eta Alderdi Sozialistaren gobernu taldeak ez du gehiengoa Arabako batzar nagusietan eta beharrezkoa du EH Bilduren babesa.
Eba López de Arroyabe EH Bilduk Arabako Batzar Nagusietan duen bozeramaileak azaldu duenez, adostutako 33 milioi horiekin legegintzaldi honetako politika publikoak bideratu nahi dituzte, baina azpimarratu du ez direla EH Bilduren aurrekontuak. Akordio horri esker, Arabako Foru Aldundia eragile aktibo bihurtuko da landa eremuan etxebizitzak sozialak eta gazteentzako etxebizitzak sortzeko, egoitza plaza publiko berriak sortuko dira, kasu honetan Mendialdea, herritarrek eta tokiko komunitateek paper garrantzitsua izango dute energia berriztagarrien edapenean eztabaida prozesuak bultzatuz eta urtez urte eskumen gehiago dituzten, baina portu onera eramateko baliabide ekonomikorik ez duten gure toki erakundeen finantzaketa handituko da ere bai. Beraz, akordio ona da Arabarentzat, bertako toki erakundeentzat eta lurralde honetan bizi garen ontzat. Guztira 69 zuzenketa partzial adostu ditu EH Bilduk gobernu taldearekin. 33 milioi euroko balioa dute, baina 2025ko aurrekontuan 9,6 milioi euro joango dira. EAJko lurralde zuzendaritzak berritu ondoren, beste urrats bat egin dute EAJko estrategia eta helburu politikoak zehaztuko dituzten txosten politikoak onartzeko prozesuan. Euskadi Buru Batzarrak jadanik bidali dizkie euri erakundeei datozen asteetan eztabaidatu eta zuzenduko dituzten 5 txostenen zirriborroak. Horien artean dago erabakitzeko eskubidea jasotzen duen txosten politikoa, burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari buruzkoa. Datozen hilabetetan eztabaidatuko dute txosten horren eta beste 4 inguruan eta gero onartu egingo dituzte EAJaren 9. batzar nagusian, martxoaren 29 eta 30 egingo da Donostian. Guggenheim Urdaibai makroproiektuaren alde egin zuen atzo Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta berau inauguratu nahiko lukela aitortu zuen. Peio Txandiano Gasteizen EH Bilduko bozeramaile denak ordea eskualdeko biztanlek makroproiektuarekiko duten errezeloa ohartarazi zuen atzo ere elkarrizketa batean. En primer lugar, lo que hay que pedir es un debate abierto, sereno, transparente, ¿no? En segundo lugar, yo creo que hay que escuchar a la comarca, porque la comarca pues tiene bastantes recelos o incluso ya muestra una posición bastante frontal, ¿no? a este proyecto. Y tiene sus razones, porque entre otras cosas, seguramente lo que visualizan es una comarca llena de turistas, lo cual genera empleo, sí, ¿de qué tipo? Y eso además genera daños colaterales o efectos como, por ejemplo, la subida del precio de la vivienda, ¿no? Y los habitantes, vecinos y vecinas de esa comarca lo que dicen es que no quieren ese futuro para Urdaibai y para esa comarca, ¿no? Bueno, pues eso se merece un respeto. Bueno, pues que se haga ese proceso de escucha, que se haga un debate transparente y que se pongan todos los elementos encima de la mesa. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak manifestazio nazionala gauzatuko du Bilbon datorren abenduaren 14an. 220 eragilek jada deialdia babestu dutela jakinarazi dute gaur goizean egineko agerraldian. Bertan izan da Xabi Alo. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuek mobilizazioa deitu dute hurrengo larunbaterako Bilbon, 200 gora eragilek eman diote babesa eta beste behin ere etxebizitzarako eskubidea aldarrikatuko dute, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Larunbaterako manifestazioa deitu du Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak,
etxe bizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Etxe bizitza eskubidea bermatu, negozioari ez izan da erdigunean jarri dugun aldarria. Asmo argi bati jarraituz. Etxe bizitza arazoaren errora jotzea. Etxe bizitza negozioa den bitartean, inoiz ez delako eskubidea izango. Edo bestera batera esan da, etxe bizitza merkantzia den artean, sekula ez delako guztiontzat izango. Gaurko agerraldian salatu dute Euskal Herrian etxe bizitzaren arazoa, gero eta gordinago eta bortitzago azaleratzen ari dela, eta horren adierazle dela esaterako alokairuen eta hipoteken prezioen gorakada etengabea. Askorentzat eguneroko arazoa den hori, beste batzuentzat negoziorako aukera da. Putre funtzek, bankuek, industria turistikoak, erakunde publikoek edo inbertsore handiek etxe bizitzaren merkatutik gero eta irabazi handiagoa ateratzen dute. Beraz, argi dago zeintzuk dira txanponaren bi aldeak. Burgesiaren irabaziek gora egiteak langileon miseria areagotzea esan nahi du. Hau da, gutxi batzuen aberastasunaren eta jabetzen artean gehienon pobrezia eta desjabetzea eskutatzen da. Arazoaren munta ikusita, mobilizazio zabala deitu nahi izan genuen Euskal Herriko etxebizitza sindikatu ezberdinok. Eta horretarako atxikimendu kanpaina abiatu genuen duela aste batzuk. Horiek horrela 200 gora eragile baino gehiagok eman diote babesa abenduaren 14ko manifestazioari, eta horien artean daude etxe bizitza eskubidearen aldeko eta bazterketa sozialen kontrako eragileak, eragile sindikalak, auzo elkarteak, denek etxe bizitza eskubide unibertsal gisa defendatuko dute Bilboko kaleetan. Es decir, tras la riqueza y propiedades de unos pocos se esconde la pobreza y las... Etxebizitzari buruzko albiste segika atzo Bilboko San Francisco auzoan familia bat etxegabetu zuen ertzaintzak, tartean bi adingabeko AZET etxebizitza sindikatuak egoera salatu nahi izan du. Etxebizitza eskubidearen inguruko albisteekin amaitzeko, Gasteizen udalak hiria 2025ko martxorako gune tentsionatu izendatzea aurreikusi du. Giza eskubideen nazioarteko egun ospatzen da gaur, data honen harira Rene Cassin saria banatu zuen atzo Eusko Jaurlaritzak. Aurtengo aitzatespena Uruguarentzat izan da Nazio Batuen erakundeak Palestina errefuxiatuak artatzeko duen agentziarentzat.
Imanol Pradales lehendakariak eta Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak René Cassin saria eman diote Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen agentziari. Munduan edozein motatako indarkeria jasaten duten biktimen ondoan egotearen alde egin du lehendakariak. Ekialde hurbila eredutzat jarri du. Pradalesek berretsi du Eusko Jaurlaritzaren gaitzespen irmoa herritar zibil babesgabeek jasaten dituzten erasoengatik. Eskerrik asko kide guztioi bihotzez. Euskadi beti izango duzue ondoan. Lehenak izan ginen estatuan zuekin elkarlanean hasten, orain dela 10 bat urte. Eutsi egingo diegu laguntza horri. Hala berretsi nuen joan den urrian Natalie Buckley komisionatuarekin izandako bileran, hala eskatzen du egun bizi dugun egoerak baita ere. Zuen lana ezinbestekoa da. Itxaropena zarete hondamendiaren erdian. Itxaropena behar dugu. Giza duintasuna defenditzen duzue ahulenei babesa eskainiz. Nazioarteko komunitateari konponbide baketsu eta irankorra adostea eskatzen diogu. Lehendakariak balioetsi egin du Nazio Batuen erakundeak eta UNRWAk giza eskubideen alde egindako lana. Era berean, Maria San Josek Palestinako herriak pairatzen duen indarkeria salatu du eta euskal gazteei zuzendutako kanpaina berri bat iragarri du gaur bertan abenduaren 10ean giza eskubideen nazioarteko eguna dela eta. Izan ere, egunero gogorazten digu giza eskubideak mehatxupean daudela. Egunero ikusten dugu garai arriskutsuak bizitzen ari garela pertsonen duintatsunerako. Baina ere eskubide guztiak izan ez dutenen duintasunerantzat palestinarren kasua erakusten digun bezala. Ekimen honen helburua belaunaldi berriei aniztasunaren, demokraziaren eta bizikidetzaren balioak babestearen garrantzia helaraztea da. Eskubideak egunero eredatzen, konkistatzen direla gogoraraziz. Azken orduotan, indarkeria matxista kasu berri ezagutarazi dira Hego Euskal Herrian. Alde batetik, atzo Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera, 23 urteko gizonezko bat atxilotu zuten eta irudietan ikus dezakegu bezala Aita Mari erreskate ontziari dagokionez, Valentziara bidean da gaur goizean, Palermoko portutik irten da eta Mediterraneoan azaroaren 15ean abiatutako 14. misioari amaiera jarri Aita Mari. Ohar baten bidez adierazi dutenez, giza eskubideen nazioarteko egunaren testuinguruan milaka pertsonek bizi dituzten giza eskubideen urraketa larriak salatzen dituzte. Izan ere, baldintzari gabeko eta arrisku handiko ibilbideetatik ihes egitera behartuta daude. Azken hilabete honetan, 86 pertsona erreskatatu ditu euskalontziak. Sizilian aurreratu zituen lehendabizi erreskatatutako 53 pertsonak astebete beranduago, beste 33 lagun salbatu zituen Mediterraneo erdialdean eta Palermoko portua izendatu zuten Italiako agintariek, nahiz eta gertuago hainbat portu seguru egon. Azken orduotan orain bai, bi indarkeria matxista kasu berri ezagutarazi dira Hego Euskal Herrian. Alde batetik, atzo Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera, 23 urteko gizonezko bat atxilotu zuten Errenteria eta Lezo artean, bikotekidea eraso izanagatik Gipuzkoako Foru Aldundiak egoera gaitzesteko ohar instituzionala plazaratu du eta bi herrietako mugimendu feministek elkarretaratzea deitu dute gaur arratsalderako. Bestalde, Bilbon gizon bat atxilotu dute sexu eraso egin izana egotzita. Europako Batasunak Mercosurrekin egindako merkataritza akordioak berriro protesta egitera bultzatu ditu nekazariak. Atzo FDSA sindikatuko kideek Grand Basque biribilgunea blokeatu zuten Baionan itun hori salatzeko eta laborarien arazoentzat irtenbideak galde egiteko. Gaur berriz Iruñera iritsi da protesta 6.000 ibelarra elkartearen bidez. Ark deituta, 50 bat traktorek Nafarroako hiriburua zeharkatu dute, baina aurreko protestan ez bezala ez dira geratu
hartu eta ez diote trafikoari trabandirik egin. Protestara deitzeko hedabidei igorritako agirian, Semilla Ibelarra taldeak ziurtatu du Europar Batasuna Mercosur itunak lehen sektorearen aurkako neurriak dakartzala. Era berean, manifestazioaren ondoren hedabidei mintzatu zaia Alberto Aletxa Semilla Ibelarreko presidentea azaldu du iazko mobilizazioak eten zituztela, beren eskaerei erantzuteko denbora behar zelako, baina berriro kalera atera direla politikariei eta gizarteari gogorarazteko ez dabiltzala soilik landa eremuko bizitzaren alde borrokatzen, baita elikadura subiranotasunaren alde baizik. Iruñan segiz, LAB sindikatuak elkarretaratzea burutu du gaur goizean Nafarroako zahar egoitzetako langileen hitzarmenaren inguruko negoziazioen ondik norakoak ezagutarazteko. Bertan izan da gure berri emaile Irune Rejano. Gaur Iruñan eginiko agerraldian LAB sindikatuak irmo eta gogor salatu du Amabir Sanitas eta GSR enpresen jokabidea, zahar egoitzan sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroa garaiko lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. LAB sindikatuaren ustez, hiru enpresa horien jarrera miserablea da sektoreko emakume langileak miseriazko lanbaldintzetara kondenatzen baititu. Sindikatuak aurrera jarraituko du hitzarmen duin baten aldeko borrokarekin eta mobilizazioekin eta abenduaren 13 eta 20 2 orduko lanuzteak egitera deitu ditu langileak. LAB sindikatuak gaur egindako agerraldian irmo eta gogor salatu du Amabir Sanitas eta GSR enpresen jokabidea. Zahar egoitzen sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroako lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. Pasaden astean patronalaren zati batek, patronalaren zati batean dauden enpresa batzuk bozketa bat egin zuten eta bozkatu zutena zen ezin diotela emanen bide Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenari. Eta berez, aurkako botoa eman zuten. Guretzat, bozketa horren emaitza eta enpresa horiek hartutako jarrera miserablea da. Miserableak direlako langile hauen lan baldintzak. Eta hori horrela esan behar da eta hau irmoki salatu behar dugu. Urtarrilean 4 urte beteko dira LAB Nafarroako zahar egoitzen hitzarmena aldarrikatzeko kalera atera zenetik. Sindikatuak urte luzeak eta malkartsuak izan direla adierazi du. LABek salatu duenez, multinazional horiek, ANEA patronalaren barruan kokatzen direnak, kapitala eta enpresaren interesak lehenesten dituzte emakumeen lanbaldintzak baino. Jarreraren aurrean oso argi dugu ez garela geldiri geratuko, 4 urte hauetan kalean borrokan aritu garela eta borrokan jarraituko dugula. Horregatik, abenduak 13an eta 20an lanuzteak deitu ditugu sektoreko enpresa guztietan. Lanuzte egun horietan multinazional honena aurrean mobilizatuko gara, enpresa hauen atarietan, eta baita LABetik bilera urgentea eskatuko diogu Nafarroako parlamentuari, pizka bat, egoera mahai gainean jartzeko, eta ere, gobernua ez, zer esan handia dauka egoera honetan, eta egoera honen desblokeoan, eta ere, gobernua interpelatuko dugu. Beraz, argi utzi dute, borroka ez dela amaitu eta hasieratik mantendu duten konpromiso berdinarekin jarraituko dutela. BM eta Super Amararen salmentaren aferan badirudi prozesua bertan bera utzi dutela oraingoz. Ubesko da 2 supermerkatu hauen orain arteko jabea eta Carrefourrek erostea zegoen aurreikusita.
LAB sindikatuak agerraldia egin zuen atzo privatizatutako zaintza arloan bertako langileen izaera publikoa aitzatestea aldarrikatzeko. Nazioartean Sirian botere aldaketa prozesu aurrera doa, hala matxinoek Mohamed al-Basir izendatu dute trantsiziozko gobernu bat osatu dezan. Al-Basir sortaldea askatzeko erakundeko kide da, garai batean Al-Qaedaren parte zen taldekoa. Horrez gain, Zedenaia kartzelako Basar al-Asader erregimeneko tortura zentro nagusienetarikoaren ateak zabaldu dituzte, eta bertan espetxeratutako presoak libre utzi dituzte besteak beste. Kulturarloan gaur goizean Gipuzkoako bertso txapelketaren finala aurkeztu dute Donostian. Bertan izan da Udan Arbeo. Larunbat honetan Donostiako Ilunben hemenatzean daukadan Donostiako arenan Gipuzkoako bertso txapelketaren finala jokatuko da. Gaur prentsaurrekoa eman dute finalistek eta baita gai jartzaileek ere. Aurretik 35 saio izan dituzte, 36garrenarekin amaituko da Gipuzkoako bertso txapelketaren finalarekin, eta batzuk esan digute nekatuta daudela, baina gorputzaldi onarekin eta holtza gainera iristeko eta joateko gogotsu daudela elkarrizketa ezberdinekin, kantuan aritzeko zortziak batera. Edozein ofizio, edozein elkarrizketa iruditzen zaitez, aukera bat izango dela zerbait interesgarria edo berezia sortzeko edo horretan saiatzeko, lan horretan aritzeko eta lan hori konpartitzeko ilusioa daukat, entzuteko eta erantzuteko eta horre egoteko pixka bat, gai horretan, garai honetan esan nahiko nukenaren, esan genezakenaren, mikro bat edukitzaren sorte horren jabe izanik aukera horretan horre egotea eta horre egitea. Heldu gara amaierara, euskarazko albiste gehiagorako sartu11.eu atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Bertso batekin agurtuko gara Amerika abestiarekin Bizkardunek kantatua.